Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Urdazubiko etxelekuara joanen gara eta bertan alde batetik Maite Lasartek, Aslanako arduradunak, proiektu berri bat kontatuko digu, zer duten eskuartean, eta ondotik Maiterekin egonda Xeberbengo etxeak kontatuko digu nola daramaten denboraldia eta baita ere nola ikusten duen irakurgailu edo proiektu honen berritasun hau. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Elizondora joan eta Baztango udaleko hondakin teknikaria den Mire Meokik kontatuko digu azken egunetako edo eskuartean duten azken berriak. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atalean, Aslanaren inguruan solastuko gara, konkretuki proiektu berri baten inguruan, eta horretarako gurekin Maite Lasarte dugu, bera badakizue Nafarroko Latxa elkarteko arduraduna dugula, eta era berean ere albaiterua, eta laxe da ez, Maite, hementxe gaude, naturan murgilduak, artaldea gure Ozuri Gibelkaldean dugu konkretuki, eta zuk esango diguzu ez, pixka bat proiektu berri hau, zertan datzan? Beno, hori proiektu hau guretzat aurrerapauso garrantzitsu bat izango da. 2003 urtetik liburu genealogikoan dauden ardi guzik mikrochip batekin identifikatuak daude, bai boloa edo krotalaren bitartez. Hor guia Aslana barnen datu guzik gure aslanatik bialtzen jasotzen genituen datuk hasi ginen denak irakurle berezi batzuen bitartez jasotzen, ez? Esne kontrola, inseminatzeko loteak, eta egia da orain hau beste aurrerapauso bat eman nahi dugula, ze hartzaiek beraiek ere artaldeetan biltzen dituzten datuk ere nahi dugu irakurle batzuen bitartez jasotzea, beraiei datu bilketa hori aurrezteko, laguntzen hortan, bere artaldearen kudeaketan ere laguntzeko, eta aldi beren, guri iristen zaizkigun datuk, fiabilidade edo akats gutxiagokin ere iristeko, eta aldi beren, den automatizatuago izateko. Eta azkenan kontutan hartu Aslanan 35.000 ardi ditugula, orduan, gure artaldeetan egiten dugun datun bilketa oso potentea da, urtero 30.000 umetze biltzen ditugu, esne kontrolak 85.000 datu. Orduan, hortan, akatsak zenbat eta gutxiago izan, horrek asko laguntzen digu guri fiabilidade hortan. Bai, ezagite orduan proiektu hau aurrera emateko, ezagite non sortu zen dena edo nola da pixu bat ezaudete zue bakarrik, ez? Azkenean goikitik diru laguntza batzu badaude edo beste entitate batzu daude lagundu dutenak, ez? Hori da, 2018 urten, uste dut berez, 2000 PDR edo Landa Garapeneko programa berria hasi zenen, aukera egon zen proiektos piloto edo izena duen konbokatoria bat atera zen. Diru laguntza Europatik dator eta baita ere Nafar gobernutik ere, orduan hor sartzen dira horrelako proiektua, ez? Innovazioa edo artaldeetan edo abeltzain munduan sartzeko. Eta orduan gu bagenuen esperientzia Aslanaren datu bilketan irakurleen bitartez eta bestaldetik ere Arana arraza Nafarroko arrazako artaldeetan hauetako irakurleak ere erabiltzen zituzten. Orduan esperientzia hori ere ikusita, erabaki ginen denon arten proiektu hau egitea, alde batetik Aranaren kasun lektoreak berritzeko, gure kasun artaldeko datu bilketan hasteko, eta Intia ere gurekin zegoen bere finka esperimentaletan eta baita ere proiektuaren ezagutza emateko, bera ere hiruon artean sortu genuen proiektu hau. Bai, eta proiektua sortu eta proiektu guzti dute hasiera bat, eta ez da egite fizikoki edo realki noiz jarri duzu martxan. Beno, oso luze egin zaigu, 2018an aurkeztu ginen proiektua, aprobatu zen, egia da ere, uste genuen irakurleak lehentxego iritsiko ziela,
Baina, badakizu orain gaur egun ere ze mundu eroan bizi garen, ez? Orduan irakurle hauen zati batzuk, ez dakit non sortzen dira, gero horre txip horiek iristean asko kostatu zaigu, eta orain iritsi zaizkigu. Guk 30 irakurle erosi behar ditugu, eta orain ari geha ja hartaldetan banatzen, eta hartzaileei azaltzen nola funtzionatzen duen, eta martxan jartzen. Bai. Horretarako ez egite, hartalde batzu bakarrik hautatu dituzue, nola izan du da pixka bat aukeraketa edo? Bai, hori da, azkenen proiektu piloto bat da, orduan horrek esan nahi do, zenbait hartaldetan implementatzen dela, probatzeko nola funtzionatzen duen, ez? Orduan gure kasun, gure ideia da 25 hartaldetan probatzea, irakurle hau, eta gure bazkideei eskatu genien nor zegoen interesatua abixatzea. Eta egia da hortxe ibili garela, azkenean jende gazteena, badakizue adinarekin beti ere teknologia berriei jendeak beldur gehiago diola, eta hori irakurla oso erreza dela, ez? Baina orduan bai horri ikusi dugula jende gaztea batez ere apuntatu dela, eta horren arabera egin dugu hartzaileen aukeraketa. Hartzaileei ekonomikoki kosturen bat suposatzen die guzti honek edo? Ez, printzipioz proiektua kontutan hartu bai Europa eta bai Nofar gobernuren artean 90% diru laguntza duela, oso diru laguntza potentea. Eta gure asmoa da hartzaileei ematea, irakurleak beti gureak izango dira, eta gero joango gara ikusten konponketak eta nola dijoazten ze azkenean teknologia badakigu ez dela betirako, baina oraingo irakurle hauek beraiei utziko dizkiegu beren datuen truke, esango duke. Irakurle hau azkenean lotua beharko du izan ere beraiek behar dute izan ordenagailuren bat, disko horren bat edo deus ere. Begira, hori da proiektuaren zati garrantzitsu bat ere ez ze irakurle aukeratu. Guk lehendik izan ditugu hartzaileen dako beste proiektu batzuk irakurle lehen izan ginen, eta Xabierrek ere izan duzun beste irakurle mota bat, eta harrek zeukena da, ez zeukela halako autonomia. Harrek datuak biltzen zituen, baina gero ordenagailu batera pasatu behar ziren, eta e-mailaren bitartez aslanara bidali. Hori badakigu, ikuluko lana eginda gero, salsa hortan sartzea, hartzaile askorendako gustokoa etzen lan bazela. Orduan irakurle honekin, botoi bati eman da, wifiaren bitartez konektatzen da mugikorraren wifiarekin, eta datuak zuzenean aslanara iristen dira. Orduan horregatik ere aukeratu dugu lektorea, oso autonomia handikoa da, oso erraza da, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Hartzaileak komodo sentitzea eta erraz, eta... Hori da, azkenean, irakurgailu edo lektore hau izan da nahikoa da. Mugikorra izan, elkarrekin konektatu, eta gero baterian bat izanen du, ez, betiko gauzak ez, kargatzeko pixka bat. Kargatzen da mugikorren kargadore berdinarekin, eta bera erabat autonoma da dana datuen bilketan, gero bidaltzeko wifia behar du. Ez dakit gero, datu guzti haue denak azkenean aslanara iritsiko dire, eta hor azten da zuen lana pixka bat, ez pixka bat datu asko, informazio asko, eta informazio horietatik zer hobetu ateri, ez, edo... Proiektuan ere sartuta dugu iristen den informazio guztia zuzenean gure programan kargatzea. Eta orduan goizero karga hori egitea, eta bakarrik akatzen informe bat sortzea. Hau da, goizero sortuko zaigu informe bat, esan ez beira, ardi hauek umetze data biali dit hartzaile honek, baina ezin da orain umetuz, edo 5 hilabete ere umetu zen, edo olako akats txikik zuzentzea. Hori da ideia, dena zuzenean gure programan kargatzea. Eta proiektu hau denbora berri izaten da, gero behin lektore hauek eta hartzaileek aplikatu, erabili, eta denbora pixo bat, denborarekin ingo da, sistema bera edo lektorea eta programa asaintatu esaten den bezala, ez? Eta horrek ekarriko du behar bada ezakit, beste gainontzekoari ere aukera ematea, beste diru laguntza batzuk, o beste proiektu bat egiteko aukera izatea, eta pixo bat pausoak ematen jarraitzea, ez? Hori da, proiektu piloto bat da. Saia ikustea nola funtzionatzen duen hartzaile gutxi batzukin. Egia da ere, oain sortez,
eta batez ere zonalde honetan artzai gazte asko ditugu. Eta orduan horiek lehenengo instalakuntzako eta gero plan de mejorako programetan ditugu 6-7 artzai irakurla berosteko diru laguntzera eskatu dutenak eta bere kabuz erosi dutenak. Eta badakigu esperientzia ere oso ona dela. Bai. Bai. Bueno, azkenean hori da, aprobetxatu duzue proiektua gauzatu duzue eta espero dugu arazorik ez izatea, ez? Bai, nik uste proiektu hauek duten zuzenki konbokatoria honek duen puntu oso importantea da, beti eskatzen duela zerbait oso praktikoa egitea eta abeltzainak ere egiten dena abeltzainari aplikatua izan behar dela. Eta hor nik uste, Aslanako elkarteak bezala puntu asko ematen dizkigute, denominazioetan dauden hartzaileak ere proiektuan parte hartzeagatik ere puntu asko ematen dituzte, eta oso zuzenduak daude horrelako gauzetarako bai. Eta egia esan da, oso interesgarria izan da. Bai, eta pixka bat zurekin bukatzeko, gero Xabiarreken honen gara ere bere hartzaileen ikuspegi ere kontatuko dugu Xabiarrek. Baina, Aslanan, azkenean aurrera pauso asko ari zareten ematen, Ardilatxan, badakigu zer nolako arraza dugu bertan, oso baliotsua da, baina baliotsua eta baliotsuagoa zue bezalako elkartek egiten duzuen lanagatik, ez? Azkenean urte kuadria bat damazkizuzuk ere Aslanaren barruan, eta ikusten da ibilbidea eta zer nolako hobekuntzak indiren arrazan, ez? Bai, hori da, begira, atzo zehazki irakurtzen nuenez, Kanariasetan aprobatu dutela bertako arrazak, Kanariaseko parlamentuak onartu du patrimonio genetiko eta soziala eta bat dela, ez? Azkenean, Aslana guk hartzaiekin lan egiten dugu zuzenean, baina argi dugu ere ondare genetiko bat kudeatzen ari garela. Eta horregatik konsideratzen dut, hartzaileak inplikatuko direla, baina soziedade guztia ere bai. Bai, eta hau izan da gure azkeneko, sortu ginenetik, 30 urte, hontan daramagu lanean, bai. Bai, eta azkenean gero zorionekoak, Euskal Herri mailan hartaldeen inguruan bizigarenak, eta baita ere hartaldetik ateratzen dituzten ekoizpen horiek, edo deribatu horiek, konsumitzen ditugunak, ez? Kalitateari lotura eta gure lurrari lotuak, ez? Bai, hori da, sensazioa da, gero eta gehiago baloratzen dira horrelako produktuak, eta Xabier bera gazte ekoizlea da, eta nik uste ez dela sensazioa bakarrik, baina baizik eta errealitate bat dela, ez? Horrelako produktua gure gazta Idiazabal, Ronkal, gero eta baloratuago dagoela, eta nik uste balore hori zerk ematen dio, bertako arraza bat dagoela atzean, bertako bazkak eta lurraldeak kudeatzen, eta hori dena dago azkenean gure gazta erosten denean, eta hori egia da gero eta balore gehiago ematen ari zaiola, eta oso garrantzitsua iruditzen zait. Oso ongi Maite, gure partetik eskarrak eman, proiektua aurrera emateagatik, azalpen hauek emateagatik eta zoriondu proiektuarengatik, eta azken finean zuek diozuena, ez? Azkenean hartzailearen da hartalderen alde lan egiten duzue, eta beraiek jarrai dezatela, ez? Sektore honetatik bizitzen. Bai, eskerrik asko zuei. Beste bat arte ongi segi. Ale, agur. Orain ikusten duzuen bezala, Xabiarrek ardi bat hartuko du, eta lektore berri honen bitartez ikusiko dugu, edo Maite kontatuko digu ze datu agertzen diren bertan. Hemen ikusten duzuen ardia, 3 izarrekoa da, horrek esan nahi do, latxa mutur gorritan dauden ardi guztien artean 2% berenean dagoela, bere balore genetikoa 77 da, bere ama hau da, eta hau bere aita, beraz inseminaziotik jaioa da, eta bere bizitza osoan 3 esnealdi izan ditu. 180 egunez jaitsi izan da, mediaz, 475 litro eman ditu mediaz, esnealdi bakoitzean, eta 430 litro 120 egunetan, mediaz 3 esnealdi horietan. Eta bere jaiotze data, azararen 23an 2016an. Urdazubin jarraitzen dugu oraingo honetan ere, eta etxelekuako belagai batean gaude, gurekin Xabier Bengoetxea hartzailea, eta badakizue, etxelekuan familia osoa sektoreari lotua dagoela, badakizue gasnategiera hor dutela, eta gurasoak eta nahi arrebak beti dandik sektorean murgeldurik, eta laxe da Xabier hemen gaude, eguzkitan goxo, belagaian ardiak ere hor ditugu, eta pixka bat geroxo sartuko gara Aslanako proiektu berri honekin, baina hasteko pixka bat ez dakit nola doa denboraldia. Azkenean badakigu etxelekuan gasna hitzonak egiten dituztela, eta horretarako zure eskua hor dago, hartaldea hor duzu, eta pixka bat zure lana ongi bete behar duzu, ez? Bai,
Hoai ja sasoina intzinak da, hoain arte barruko lanak zien gehienak neguan, erditzeak eta deizteak eta hola, eta hoain ja gehiago deizteaz aparte, kanpo lanak gehiago badire, hasiko di xantean belarretan hasiko ga, ardian mozteak eta holako lanak azkenean. Bueno, sasoina nahiko ongi ganda, beti kezka batean gaude birusa honen historioengatik, baina, bueno, pixkaka, beti gakik eintzina, eta, bueno, pausoko azkenean. Bai, zu ere, bueno, Aslanan aspalditxotik sartua zaudete, eta zuentzat ezinbestekoa da hartalde hon bat izatea eta genetikoki hobekuntzak egitea, ez? Zu sumatzen duzu, ez, Xeber, azken urte hauetan, Aslanan sartu zinetenetik, bilakera garrantzitsu hori, ez? Bai, noski, duela hogeita bat urte sartu ginen Aslanan, ni instalatu nintzelaik, eta ordutik unat asko aldatu da ardiain izakera edo genetika egierteko, zeren leheno ginekiun ardi bat ona zela, baina ez ginekiun zenbateraino ona zen, edo txarra esne emateko garaian. Guk esne kalitate behiratzen dugu, orduan erabakitzen orduan Aslanan sartzea, gauz hori dena behiratzeko, bai kantitatea, kalitatea, eta, bueno, iduridu lortzen ari garela, eta ordutik unat asko aurreratu dugu bai. Bai, ezakit pixka bat hartalderen tamainan, gutxo berera tamaina hartu duzu pixka bat, kontuten izan da zematxo gasnan eduzuen egin, zematxo saltzen den, oreka bat lortu duzu edo hor zabiltzate? Bai, guk oreka ja nahiko aspaldizko hartu dugu, ja 500 bat burukin lan egiten dugu, eta, bueno, horrekin moldatzen gazkenean gure baserrien bai. Bai. Badakigu ardiak ere ez direla bizi osorako, badakigu ere ardi bakoitzak zenbat ematen duen, eta pixka bat noiz hasten diren beherakada horretan, eta zuek ere pixka bat atzera aintzindu behar zarete, eta ikusi behar dizu, ez? Pixka bat ordezkoak zeintzuk heldu diren, aukeratu, eta horre bista behar da, eta aukeraketa hona, ez? Bai, hoi da, azkenean Aslana bidez hoi lortu dugu, biltzen die datuak ardi guzienak, esneak, zebilotxak, aitak eta amak, eta, bueno, azkenean datu hauniz bat duzu, gero hortaik aukeraketa bat egiteko zure bilotxak guzteko garaian, eta bilotxe urrixak eta harikoak denak, eta inseminatu egiten da horren dako, eta hobetzeko genetikoki, eta, bueno, hori dena Aslana bidez egiten dugu, bai. Bai, orain dela urte kuadreia izanen da, nozbait ere etorri ginen grabatzera, orduan ez baldin bazen bolo ruminal deitzen zen ura, pixo bat martxan jarri zelikan, identifikazio modura, zuek ere bertan sartu zineten, gu ere grabatzera etorri ginen, eta aurrera pausoak ematen dire, ez? Eta are gehiago teknologia aldetikan. Horren adibidea, Maitek aurretik kontatu digun proiektu berri hori, Aslanaren eskutikan, eta irakurle edo lektor berresi hauek, ez? Zuentzat ere, azkenean, zuek azkenean eguneroko lana, profesionala zarete zuen eguneroko lana egiten, eta kanpotik heldu direlikan horrelako gauzak, esatezu, bueno, ongi etorri, ez, denon oberako baldima da, ez? Hoi da, azkenean, guk animalekin lan hauniz badugu, eta lan hori hobeki iteko eta aurreratzeko denbora, eta zer, holako teknologiakin hortaz baliatzen gare azkenean. Gu leheno dena idatzi ziten ginuen, erditzeak, bajak, dena esku ziten zen, eta beti izaten zen, akatsak izaten zen beti. Eta guai unekin, lektore hauekin eta boloa irakurtzen du berak eta datua berak barnean du, orduan akatsa azkenean ez da arraro da akas bat egitea, orduan hortan aurrerapen handiak dira bai. Bai, eta bueno, kontatu dugun bezala sistema erreza da, irakurle bera da bakarrik, eta gero wifi bitartez baina datuak bialtzen dire, eta zuentzat ere areta datuak zehatzagoak izan eta datuak errezago hartzeko, hobe ez? Bai, hori da, azkenean, beti gu lehen hau idazten aitzen ginela, bagintuen egun batez inseminazioa garaian 25 ardi erdiak denapetan, eta gaueko 3 naiz da parto bat, erditze bat zaintzen, eta hastentza apuntatzen, eta ja nahasiaz ez dakizu zenbaki apuntatzen duzun, eta hortan akatsa unitziten ziren, eta orain honen laguntzakin, azkenean aixeixoa ikalanean bai.
Hori da, aldaketa guztiak edo gauza berri guztiak behar dute pixo bat bere denbora, pixo bat jartzeko, praktikan eramateko, eta bueno, espero duguna da, Xabier, oraindikan ja hilabete batzuetara, ja mugikorra bezala, eguneroko erraminta bat izatea, eta bueno, horri esker, zuek ere gauzak zuzenago edo gauzak erreztea eramaten. Oso ongi, Xabier, denboraldiaz egin, noiz arte luzatzen duzu zuek? Gu normalki abuztu arte hola haituko gade izten, eta gero ardiekin hori da denboraldia, gero betze denboraldi bat izaten da zainketa eta historia, baina bueno, deizteko sasoina ordu arte izaten da. Bai, udaberria arraro xamar dui, goiz moitu zen, baina gero geratu zen, hotzak, pixo bat, idorra denetarik, ez? Bai, hori da, goiz moitu zen bazen bazka, eta gero idortu zen, eta bueno, ardiak ongi zen kanpoan, baina bueno, jana geotan murritxago zen, eta orduan reserbatik tiatu behar zen, zinuen reserbatik, eta bueno, guain guri pixatin du, eta horrek lagunduko du berriz, bai. Oso ongi, Xabier, eskerrak eman zuri ere, azalpen guzti hauek emateagatik, espero du eguraldiak laguntzea, bazka asko egitea, eta betiko moduan, kalitatezko gaztak ekoiztea. Beste bat arte, ongi segi. Mil esker. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan, Miren Meokirekin gaude, badakizue bera, Baztango udalako hondakin teknikaria dugula, eta beti ere badire gai garrantzitsuak aipatzeko, eta Miren badakigu birziklapenean organikoa birziklatzea ezinbesteko alorra dela, eta horra ere, beti izate pausoak ematen, edo aukera desberdinak ematen biztanleguari, ez? Ez dakit momentuan ze aukera dute edo dugu biztanleak? Hoi da, aipatu izan dugun bezala, pausu berri batekin heldu gara, ja gauzatu da pausu berri hau, eta hoi da komentatuko duguna. Aukeren artean, orai arteko aukerekin segitzen dugu, jendeak badu aukera etxean konposta egiteko, hortarako udaletxean eskatzen aldu konpostagailu bat. Bertze aukera bat da, hemen ikusten duzuen bezala, eta herri guztietan sakabanatuek ditugun auzo konpostaguneak erabiltzea. Eta, orai, hirugarren aukera batekin heldu gara, pixket lotue sortzaile bereziendako implantatu ginuen bilketa horri, badugu sortzaile bereziendako edo organiko hauni sortzen dutenendako organika bilketa bat, eta zirkuito hori probestuz, oraipatu ditugu kontenedore marroiak, eta jendeak badu aukera kontenedore marroira ere botatzeko organikoa. Kasu honetan, boltsa itxian eta giltza batekin. Bai. Kasu horretan kontenedore marrona edozeinek bota dezake edo jende izena eman duen jendea da horretikan? Bai, printzipioz, kontenedore marrona erabili ahal izateko izena ematea beharrezkoa da, hasiera batean benpin, erran bezala kontenedore giltzatuek dire, orduen giltza jaso behar dute. Orduen udaletxetik pasatu behar da jendea giltza eske, eta hortako beharrezkoa da balenik izena ematea. Gehien bat izen emate hau egiten dugu orain arte auzo konpostan apuntatua edo etxeko konpostan apuntatua zagon norbait aldatzekotan balin bada, gure datu baseak eguneratu ahal izateko. Hoi da lehenbiziko helburua edo. Eta erran bezala bertzela edozeinek parte hartzen aldu, kontenedoreak gaur egun ez daude Baztan guztien sakabanatuak, orduen denek ez dute aukera etxea itzinean kontenedore marron bat izateko, baina Baztandar guztiek erabiltzen alditugu kontenedore marronak. Orduen zenbaitzundako erosoagoa izanen da, eta aukera hori baliatzen aldute, eta nahi ez duenak segi dezake auzo edo etxeko konpostarekin. Hori da, aitzakirik ez dago, eta azkenean garrantzitsuena da birziklapen hori organikoaren ongi egitea, eta horren inguruan ere bada lehiaketa beresi bat, ez? Zuk azaldeko diguzu hobeto zer den? Bai, gaur martxan batu dugun lehiaketa bat da, eta, erran bezala, guk segitzen dugu organikaren aldeko apostua egiten, hauniztan aipatu dugun bezala gure etxeko bolsaren erdia organikoa delako. Eta organiko hori gabe birziklapena azkenean oso eskas gelditzen delako, ez? Orduen organikaren aldeko pausu hori ematea beharrezkoa ikusten dugu. Hoi dela eta, Nafarroako hondakinen patzuergoatik iritsi zaigun proposamen bat,
Eta joan den astelenean aurkeztu zen Tafallan proposamen berri hau, eta hau da kontatuko datzuetena, eta gaur baztanen ere hasiko dena. Azkenean lehiaketa bat eginen dugu, organikopa deitu dioten lehiaketa bat, eta gure kasuan lehiatuko direnak izanen dire baztango 15 herriek. Herriek beraien artean lehiatuko dire nork organiko gehien beresi. Hoi izanen da. Lehiaketa honen helburua da berriz ere gai organikoaren birziklapena bultzatzea, eta jendea pixka sensibilizatzea edo gaian inguruan bertze bulkaldi bat edo beste pizgarri bat ematea. Orduen, eginen duguna da gaurtik hasita eta uztailaren 3 arte, 2 hilabetez, neurtuko dugu herri guztietan edo dauden herrietan auzo konpostagunetara eta kontenedoretara atratzen den gai organikoa. Neurketak eginen ditugu astero eta kalkulatuko dugu zenbat kilo atratzen ari diren herri bakoitzean biztanleko. Eta hori izanen da lehiarako unitatea edo. Ikusiko dugu herri bakoitzak zenbat kilo sortzen dituen biztanleko, sortu edo bereizten dituen biztanleko, erran bezala auzo konpostagunetan eta kontenedoretan, eta ranking bat eramanen dugu eta ikusiko dugu 2 hilabeten buruen zein diren herri irabazleak. 2 herri irabazle izanen ditugu, bat izanen da auzo konposta bakarrik, auzo konpostarako aukera bertzerik ez duen herria, eta bertzea izanen da auzo konposta gehi kontenedoretarako aukera duen herria. Eta 2 horietan sarituek, bakoitzak 2.500 eurotan baloratutako sari bat irabazteko aukera izanen dute. Hori da, azkenean, saridunak 2, baina txapalduna danak ez, azkenean parte hartzen duten danak eta pixka bat kontzientzia hori eta ohitur ona horiek barneratzen dituztenak, horiek saririko berena hori da, eta pixka bat interesgarria ez, pixka bat jendea inplikatzea, herriak inplikatzea, eta azken finean, baztango 15 herriak, denak hildo beretik lanean joatea ez, polita. Eta ezagite ekimen hau bakarrekan zuekin behar duzue baztan mailan edo beste Nafarroako leku edo desberdinetan egin behar duten? Bai, Nafarroako 16 mankomunitate udal gaude eta amekak parte hartuko dugu hontan. Azkenean uste dut 80 herri baino gehiago direla organikopan parte hartzen ariko direnak. Eta erran bezala lehia ez da entidadeen artean izanen, azkenean gure baliabideak, gure realitateak oso ezberdinek direlako, baina bai entidade bakoitzean barnean piztu nahi izan dugulako lehia sano hoi, ez, honen alde egiteko. Eta zuk erran duzun bezala, honekin 2 herri izanen dira irabazlea, baina denek irabaziko dugu, eta bai parte hartzen dutenek eta parte hartzen ez dutenek, orduan komenigarria da, bai komenigarria litzateke denak parte hartzea, baina argi dago denek eta Nafarro guztiak ere irabaziko duela, gero ez da organiko gehiago beresi, hobe izanen denendako. Bai, eta bukatzen joateko, miren, maiatzan sartua gaude, badakigu uzki ateratzen duelikan berotzen duela, eta horren inguruan ardiak badakigu sufritzen dutela, ez, beroarekin da ardi horrekin, ardiak hileak entzen zaie, eta zuek ere arazo horreri edo ardi horrekin zer egin, gauzak errezteko asmoan, zuek ere zuen proiektua martxan jarri zenuten, eta pixko bat goratuko dugu berriz ere ez. Bai, erran bezala, artzainak hasia dira ardilia mozten, eta baditugu urte batzuk ardile bilketan ari garenak, arazoa detektatu zenean jarri zen udala martxan, eta orain arte egin izan duguna da, orain maiatza aldera datu bilketa bat martxan jarri, interesa zuten artzainei datuek bildu, eta horren arabera bilketak antolatu. Aurten erabaki dugu sistema pixkat aldatzea, berrikuntza bat sartu dugu, hobe izanen deran intentzioz eta baloratuko dugu urteak abailan, baina aurten idea da ardile guziak Oronozko askapeko plantan biltzea. Honekin lortu nahi duguna da urte guzian zehar ardilia biltzeko aukera ematea artzainei eta behar duten guztietan zerbitzua eskura edukitzea. Erran bezala, orai arte deialdi bat egiten ginuen, horrekin antolatzen gintuen bilketak, eta artzainek bazuten egun konkretu bat eta puntu konkretu bat beren ardileak atratzeko. Aurten, aukera izanen dute urte guztian zehar eramateko, eta nahi izan ez gero 2 aldiz, 3 alditan eraman nahi izanen dute. Orduan ikusiko dugu, nola funtzionatzen duen honek, eta balorazioak eginen ditugu urteak abailan. Hori da, erreztasun guztiak ematen dituzue, eta hori eskartzekoa da hartzaientzat ere, gure partetik miren, beste batean izango ditugu beste gai batzuk solasteko, ordura arte ongi segi eta eskerrik asko. Esker mila zuei.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.